Bueno, bukatu da euskeraldia, gaur ja 12. eguna izan da, atzo bukatu zen. Gaur ja txapai gabe atera naiz kalea, baina nik uste mezua bastante argi eraman detela gaur ere. Euskeraldiaren azkenengo balorazioa egiteko, esan beharra daukat, nire kasu behintzat oso positiboa izan dela, bideo hauetan esan duten bezala, ez dut aldaketa izugarririk egin, nire egunerokotasuna oso euskalduna dalako bestela ere bai, baina, sorpresatxo politiak ere izan ditut. Eta esperientzia txar bakar bat eukidet, kamarera batekin, kafe bat eskatzerakoan oso lehor erantzun zitela euskeraz etzekila, eta hori, mutur beltzakin. Baina gainontzeko guztia oso positiboa. Eta hemendikan aurrea, berdin jarraitzeko asmokin, hartutako ohitura onak edo betidanik buruan izan dituten ohitura horiek mantentzeko asmoakin. Euskeraldian aurretikan ere nik baneukan ohitura modun norbaitek zerbait gazteleraz galdetzen baldin baziten, ez ezagun batek kalen mesede bat eskatzeko edo zerbait jakiteko zerbait gazteleraz eskatzen baldin baziten, saiatzen itzan nire erantzuna, naiz eta dena euskeraz ez izan, nire erantzunaren parte baten behintzat euskera sartzea. Ez, amu moduko bat edo helduleku moduko bat uztea, parekoak euskeraz baldin badaki, horri heldu eta berak ere euskera segidezan. Eta justu gaur, olako kasu bat tokatu zait, Gasteizko autobus geltokin. Etorri zait gizon bat eta erderaz galdetu dit, lurralde buseko txartela nun kargatzezan banekin. Eta nik hasieran gazteleraz erantzun diot, beak ere gazteleraz esan ditelako, baina bigarren esaldiako euskera sartu dut. Eta beak ere euskera segitu du, eta azkenean elkarrizketa euskera zeukideu, eta gainea bukaeran esan dit, oso euskera politan eukala, eta asko gustatzen zitzaiola, abernungoan itzan, eta pixkat galdetzen aitu zait, eta gainea kontatu dit, beak oaindala 10 urte, edo beak oaindala urte batzuk, 10 urte pasazitula iparraldeko hartzai batzukin. Eta beraien euskera oso diferentea zala, baina oso politia, eta pixkat aitu gaizketan. Eta nik uste, anekdota politia dela euskeraldiaren balorazio bideotxo hauekin bukatzeko. Halare, bukaeran utziko dizkizuet, egun hauetan zehar, sarean jaso dituten esperientzia batzuk, jendeak kontatu ditun bere esperientzia pertsonalak eta interesgarriak iruditu zaizkitenak. Eta horrekin bukatuko ditut, bideo laburpen hauek. Eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio. Hartu kontrola, aukeratu rola, esaidazu nola. Egin dezagun froga, Ni, hemen nago ni, goizarratx eta gaur. Hau, narabiena, biziala sortzen hau. hartu kontrola, aukeratu rola, esaidazu nola. Euskal Herria bertan da. Aktibatu mingaina, hauxe da gure uraina. Euskaraldia prez, Euskal Herrian baira. Hizkuntza gure indarra, ez galdu zure iparra. Jarraitu bidian, tiraka eta tiraka. Kalean da etxian, herriko dendetan. Jende guztia dago alaitasunez berbetan. Herriko paixetan, ultsa gainean. Euskeraz bizi nahi dugu 11 egunetan. Thank you.